Honea etorri gara, hori, dala urtarrilen 3. aste nola izango zen, entzun genula, zurrumurrue, hori, granjatako nausi esan ziela, hori, zundaketan bato, ote zion. Ordu, noiz etorri ginen Aitor Dani, bi herritarrak granjatako nausi berrina, ze, karo, lehen gorrotxatek izena zon da, bain, enpresa izena aldaudie, jabeke aldaudielako. Baina, kontu etorri ginen jabe berrina, galdetzea, ze asunto zan, zundaketan asunto hori. Orduan behak esatzen duen, baietz, baina 2-3 hilabete ja korreo bitartez elkarrizketan zehiltzela, hor zundaketa iteko. Esan zigun, 10-15 metroko zundaketa bat izango zala. Ez dakinantzat 10-15 metroko zundaketan txiki die, adibidez, dala hori abendun, egin zuen ArcelorMittal atzekaldeko lurretan, 50 metroko zundaketa egin zuen, eta aitzergoare uste 40koa zala. Zenbat? 25, bale. Orduan kontu, ondorio estatzen genuen, distantzi txikikoa izan da, eta de hecho, jabe beak esan zigun, itxura zala pilare bat jartzeko, zutabe bat jartzeko intentziokin etxeko azala zundaketa hori. Orduan, klaro, hortio ja guk gure irakurketak atea genitun, da, plazaratuko izu ezen den gure irakurketa. Laurpen modun, HT dauke balde batetik, Euskal Y-koa, Euskal Autonomia Erkidegoa, Euskal Autonomia Erkidegoko trenbide sarea izango litzekena, Gasteiztik hasi, Bergara hortan Y-ko bide gurutze hartu, bat Donostia juteko eta bestea Bilboa juteko. Hoi da, Euskal Y deitu izan zaiona. Eta bezale batetik daukeu Nafarroko korridorea o Nafarroko trenbide sarea. Hau, oraindik zehaiteko dago, eraikitzeko dago, baina intentzio izango zen Kastejon, Tutera ondoko herri hontatik, Tafalla, Olite, Iruña, eta ero Iruñatik Sakana aldea. Hor, bain dio, Bakaiku o Altsasu aldea. Kontu, klaro, HTA egiten duenak, ez du egin nahi, nola baiteko trenbide islak sortu. Klaro, gero nahi due konektatu, eak galeri begira zabaltzen duten aitzaki hori, alegi proiektu hau datorrela hiriburuk konektatzeko eta bere helburu nagusi dela gure gizarteko beharrak asetu, hiriburuk konektatuz eta azkarrago iristeko. Orduan, horretarako Nafarroko korredorea lotu barraukie Euskal Y-koin. Gauza da, hasieratik bide bat zehola, proiektu bat zala lotura horitzeko, eta ditu zaio Ezkio itsasoko lotura, ezta? Ezkio itsaso hemen daukeu, gutxura parte hortan, orduan, hortio, egin nahi zuen, Ezkio itsasotik abituta nolabait iritsiko litzeke guain Sasieta paren gehatzen den muino hortan tunel bat egongo litzeke, justo guain autopista edo arkue jarri duen inguru hortan, tunela iritsiko zen, biadukto baten bitartez, hemen muino honen atzekalden daukeu muino hori, horta beste biadukto batez iritsiko zen alege Sasietatik beste tunel baten bitartez iritsiko zen, justo Praxair edo Carrefour pareko, hemen, BP-ko pareko zehoita, terrenoita, eta biadukto baten bitartez, hor aitzergo lurretatik, asmo izango zen, 22 kilometroko tunelan bitartez, Bakaiko iristea. Esaten nahi nahiz, hau zala hasierateko proiektu. Modu horta, konektatuko zen Euskal Y Nafarroko sarekin. Karo, honek eskatzen zona zen, Aralargo Parke Naturala zulatzea horre dauzken ondorio kaltegarri guztikin. Orduan, bertan egon zien presio ziela eta, aurreago sortu zien beste aukera batzuk lotura horitek. Orduan, beste bi aukera sortu zien. Aukeratako bazan, nolabait Iruñatik Bakaiko iritsi behar ez zuzenen ja Altsasua ekartzea, eta Altsasutik Gasteizekin konektatzea, nolabaiteko guaingo trenbide sare honen paralelo jungo zen HT-erako trenbide sarearen bitartez. Eta beste aukera bat zen, parke naturala bordeatuz, alege, Bakaikutik Altsasura ekarri, eta hor, izango gehan antza, nolabait palankaleku inguru hortatik, eta nolabait nazionalan batan Altsasutik izala gatozela eskubitako lurroietatik, gutxirala hortiola etorrita, enpalbatuko luke, lehen konta beten BP-tik aurreako trazadu horrekin. Klaro,
azkeneko kontu hemen kontatzeko gehatzen zatena. Aipatu izueten lehenengo aukera, alege, 22 kilometroko tunela izango litzekena, eta Bakaiku eta Aitzeder lotuko zituna, horren planok badare. Eta horretarako zundaketan puntu konkretuke plazaratu ziren eta publiko dira. Eta guk badakigu, eta orain arte indienak, indien bi horiek, planotan azaltzen dien zundaketa ziren. Baino, ze pasatzen da? Hitz egiten nahi zen, parke naturala bordeatuko lukteen bide horrek, horren planoik ez da, horren informazioik ez da, udaletxeke ez daukate informazioik. Horren informazio bakarra, diario baskon atea zan behin, hirugarren bidearen aukera dago, eta, planon azaltzen zen marra bat, baina hortatik haratago ez da. Orduan, klaro, ikusi genunen hemen, zundaketa puntu izela, eta pilare bat izan zeikela, gure irakurketa zen, aipatzen nahi zen, trazadu honetarako zundaketa posibilitat izango zela, hau da, hirugarren bidea deitzen zaion horri, hau da, parke naturala inguratuko luken bide horretarako trazadurako izango zela zundaketa. Orduan, bukatzeko, baita relevantean informazio bat. Esaten zigun, urtarrien hirugarren azten eginenen, aste bete lehen hau baita esan ziela korreoz azkenen ez zutela egingo zundaketa hori. Orduan, oraingoz nola baite behin-behinean geratuta dago hemengo zundaketa. Orduan, hortik atera ezken irakurtan 1000 dare, baina ez dut sakonduko, ez dakigu zergatik behin-behinean geratu duten. Baina, hortik, beraz, gu hemen eotenen arrazoia pixkat esplikatzeatik, puntu posible bat izan daikela zundaketarako Gorrotxategiko lurra hauetan nahi dutena, zutabe baterako izango danez pentsatzen dugu, hirugarren bideko aukera horrek hemen dio biadukto, zubi baten bitartez iritsiko zela, eta zubi horren pilarerako egin nahiko zutela zundaketa hori. Orduan, hori da hemen egoten arrazoia. Gero, ezkerrea esparru bezala igual ezautuko dezuenako girumuga eta ibiltzen duguna, zona hori, pixka bat, berde, larre, jarri nahirik hasi ginen udalakin, foro aldundikin eta pixka burrukan. Gure paisajea iluntzen ari da, 70ko hamarkadatik honea asko iluntzen ari da, pinuak hartuzun zera handia, indarra handia, jendea industriara heltzearekin batera, baserritarrak, gutxitzen eta berdegune hauek gerozta gutxigo. Ikusten ari geha urtez urte gerozta gutxigo. Orduan herrimendiri, zentzu bat emanahirik eta pixka bat hemengo baserri modelo edo eredu honi eutxi nahi balimazaio behintzet, politikoki eta ez dakit ekonomikoki, pentsatu genduen herrimendik ere behartzula olako oreka bat, basoa eta larreak. Hortarako hor egin daukagu lan oso berezi bat, eta hori aipatu nuke oso garrantzizkoa dalako. 70ko hamarkada hartan uste dut, Lazkaok, hor bertan ia Olaberri Lazkao eta Ataun sartzen die, muga. Lazkao gintzitun hor uraren sondeo batzuk, eta Lazkaoko herrirako eta Olaberrike uste bai ez, orduan, mendi hori, esaten dena irumuga eta guk deitzen diogun hori, esparru alde hori, berezko udek eta hori asko lehortu egin zien. Sondeok egiten dienen, mendiaren egitura eta barrongo akuiferok eta pixka bat galdu egiten die, edo berbideratu egiten die. Eta nabarmendu genduen hemendik, eta batez ere gure zarrak aurrekok esaten zuen, nio handi gaztean nintzen, baina nola haiek han zulatu eta depositok eta herrirako ude jarri zituztenean, hau lehortu egin zala, alderdi hau. Orduan guk hemen beste alderdia ondigoa da, eta horre egin genduen mutiloko hurbilatzailea ekarri, eta ikusi genduen mendi horren berezitasuna. Zati mendi honek goi-goiko mugatan ere iztingak dauzke, ura, goietan ere. Orduan behar esan zuen, hor atxu aldetik, palankaleko aldetik, hortik honea, hor zehola, nik ez dut esango karstikoa danik hori, lur hori, ondarz lur, arri lur, argorri ere ateatzen da, baina dago metala,
hor burnie dago, behan. Eta ur hori esaten zuen, mutiloko urbilatzailea esaten zuen, ur hori hor datorrela. Behan, akuiferok beteaz, eta abar. Eta mendiaren egituran, bere onde hortan, txoko horietan nolabait ere gainezka edo rebosatu egiten zuen ur horrek. Zirela, hola, mendiaren zea horietan, txoko horietan, hor rebosatu bezala. Gaur duen zantzon, hemen ez da hoitik sondeo bat olain, ateako genduke ude, tope, zantzon. Atea, puntu batetik ere, eta bilduko genduke. Baina hori ez da komeni. Gaur duen egin zituen, zulo txiki asko. Esan ez bezala, bueno, ude, gure, eta akuifero utzitzegun, eta rebose horietako, azpien, tak, egingo ditugu, zea txiki batzuk. Sondeo txikik. Eta gisa hortara gu ere guztua helditu ginen, eta urteek pasatu eta ez dugu ikusi lehortu danik, mendie. Horrek esan nahi do, egin lana oso garrantzizkoa izan zala. Izan zala lan bat, nik uste zona horri egokitzen zitzaiona. Eta hori igual jende asko hemen ez daki, gai hori ze garrantzizkoa dan. Gisa hontako, abiadero handiko trena edo olako makro mugimendu batek ze ondorio ekar lezaken. Zati pasatzen da hortik. Horren ezkerretik hor pasako litzeke. Txontxor horren ezkerretik, hola. Ordu, karo, handik uneako zulaketa zea horretanak behar bada, barrungo akuifero horiek darbideratu egingo lituzke, eta mendia bera igual lehortu. Euriakin, da, bueno, da berrin, da berde izango litzeke, baina mendiaren iraupena urtean zehar eta mendi horren ez dakit ba. Bertako biodibertsitate hori pixkat galdu ingo luke. Eta bueno, baita bakogu patrimonio garrantzitsu bat Idiazabalen, mendi publiko desenteagolako, bale? Eaeko, Gipuzkoa eta Bizkaian bataz bestekotik gora, bai larre honek oso garrantzitsua dela, bai esango nuke biodibertsitate aldetik eta baita baserritarrentzako, eta baita be basoaldetik, eta gainera Idiazabal Gipuzkoa eta Arabako partzonerian parte izani, Eskorriaz Parkeko zati handi bat hartzen dau, eta bada leku bat, bai, bere interesa daukana natura aldetik edo. Hemendaren basoak, batez pinu izin izan, gero eta gutxi badagona, bestelako koniferatzuk, abetoak eta gero, basoaldetik, gehien bat pagadiak, aristi txikiren bat, eta, berezitasun bezala, 10 hektare inguruko amesti bat, dala aritz klase bat, ez da nahi inoiko hemen kantauri zuri aldean, eta, hor bai saiatzen baso zeinak eskur hartzen, gero baso jabai emateko, landar hori ugaritzeko pixkat eta hola. Eta fauna aldetik bat, ez dago berezitasun handirik, badago zita bat, bisoi europarrana. Bisoi europarra da erreketako olako ugaztune harrapari txiki bat. Badago zita bat hemen Idiazabalgo errekan, ez dut uste joango ani, baina, Europako ugaztun mehatxatuena da. Linze, hartz, otxo, edozein ugaztun hola telebistan ikusten horteko baino, askoz mehatxatu dago espezie bat, erreketara lotua, eta izenak inoizak horretzen, berak epatu behar bezala, atxeten asunto honeanak, gehien bat, urai eta errekei eragiten dute, nire ustez. Ikusten dugu ez, paisaia aldatzen dabil beste behin, 50-60 markan ikusi izan bezala pinuan ugaritze bat, paisaian beste aldaketa bat gabiz nabaritzen, bat esango nuke hala, pinuan eta konifera espezie landaketen galera. Eta hori, abandono asko, berezko basoa, landaketa berrixak, eta baita infrastruktura handi asko, ez? 22 kilometroko tunel hori itxeko, guri admitu izosku moduan, Angiozarren, adifeko ingenieri batek, udalaitzen 2 kilometroko tunel baten dala karstikoa, kriston problema da bizukitzen, tunel hori eitxia, ez dugu esango ezinezkoa ez da ez eta gorrengo teknologiekin, baina daukan kostu ekonomikoa eta biharko zen denbora, seguramente ekonomikoki beraien dako ez da bideragarrik izango, eta horre sortu alditxun, iturburak apurtzia baserri pilo bat urgabe, uholde arrisko onditzea eta impacto ondizia da. Mendik etorrita, igual impactu hori txikixagoa da, baina berak azalduen moduan, mendi hone be, barruan urrasko dauken mendixia die,
eta auskalo ondorioak, pues, zaila da aurre ikusten, baina ondorio latzak izan daizke. Eske, baserri baten dako, ja urgabe gelditzea, ez dakit. Ez dakit nola azaldu dago. Baserri hori kondenatzen zabizela, baitz, ez? Zezuke, igual etxerako ura, bueno, bai, baina baratzarako ura, ganaua aldin daukozu, ganauak urrasko eraten da udan. Osa, ja, horre txabiz, ez, kondenatzen mendi hori, eta ezingo zu euki ez ganauik, ez. HTrik ez! HTrik ez! HTrik ez! Vale, bueno, ala eman da, a ver, que moldatu, Kristola.